Gaztetxe gunean apurtzu bat egitaragoan isladatu nahi izan duguna, izan da edozein gaztetxean borrokatzen ditugun eduki horiek bertan isladatzea, ez? Eta osatzea apurtzu bat Euskal Herriko hainbat txokotan gaztetzen barruan edo gazte asanbladen barruan antolatuta dauden gazte guztion irrika horiek bertan azaltzea. Horretarako izaten dugu borroken eremu bat izango dela aurten gaztetxegunea eta batez ere teoriaz gain praktika landuko dugula. Eta batez ere egingo ditugun saio gehienak ahalik eta parte hartzaileenak izaten saiatuko gara. Orduan adibidez HTaren inguruko borroka moldez arituko gara, bai praktikaz zein borroka moldez berba ingo dugu, drogen inguruko mahai bat burutuko dugu, etxe bizitzaren egoera aztertuko dugu eta honi gaur egun dagoen egoerari alternatibak zeintzuk izan behar diren edo zeintzuk ari garen garatzen horren inguruan hitz egingo dugu. Gero borroka feminista gazteremuan nola landuko dugun edo lantzeko bitartekoak tailerren bitartez edo gaztetxe egunean horren inguruan landuko dugu. Gero aipatzea lehen esan dugun bezala praktikarako edo egunerokotasunean baliogarriak izan daitezken beste tailer batzuk burutuko ditugu, bai musika etxean grabatzeko tailerra edo jarrera sexista gazte egunetan detektatzeko tailerra edo bai aisialdiaren bitartez gauza praktikoak ekoizteko tailerra. Eta bukatzeko azpimarratzea bi ekimen, alde batetik musika batera jotzea eta gero beste aldetik ere sexualitatea askatu jaia edo sexualitateari buruz egingo ditugun aktibitate guztiak. Musikaren kasuan planteatzen da musikari ezberdinak egun horretan gaztetxegunera bertaratzea eta han egongo diren musika tresnak jotzea nahi dutenarekin edo apurtzu bat improvisazioari ekitea edo. Eta sexualitatearen kasuan aurten gaztetxegunean tarte berezi bat izango du eta hiru ekimen ezberdinak burutuko ditugu gaztetxegunean. Alde batetik zeztabaidaren tailer bat, apurtzu bat zeztabaidak azkenengo urtean egin duen lana plazaratzeko edo gazteriari horren inguruko releboa emateko, gero gauean sexualitatea askatu jaialdia egun berean, eta gero beste egun batean gonbidatu dugu Girls Who Like porno kolektiboa sexualitatea ikuspegi berri bat emateko.